Eskerrik asko etortzeagatik. Hasi aurretik ohar pare bat. Argi geratu dadin. Hau ez da film bat. Hau errealitatea da. Berriro esango dut, bada ez bada. Hau bisita gidatu bat baino ez da. Eta ez film bat. Ahal bada, ez urrundu gehiegi nigandik eta ibili azkar. 20 minutuko bisitaldia kontratatu duzue. Ez daukagu denborarik galtzeko. Badakit hau guztia pizka bat arraroa dela, baina zuek erabaki duzue etortzea. Ondo entzuten nauzue? Eta ni? Entzuten nauzu? Ez erantzun. Bestela ohartuko da hemen nagoela. Batzuetan interferentziak egoten dira, eta beste ahotsen bat entzuten da. Polizia eta halakoak, badakizue, gauza divertigarria egirik ez. Ni ez naiz polizia, nire izena Telma da, eta poliziak hil ninduen. Joder, beti berdin, euri hostia hau. Esandakoa, jarraitu beti niri eta ez geratu atzean. Egia esan, poliziaren interferentzia bat izan zitekeen hori, baina ez, lasai, ni izan naiz. Goazen. Zuk ez nauzu ikusten, baina badakizu nor naizen. Ez begiratu niri ez nauzu ikusten. Zuk ikusten manauzu, haiek ere ikusiko naute. 1981an ezagutu ninduzun. Luisekin ibili nintzen ara eta ona 76ko Thunderbird kabriolet berde batean. Pelikula bateko izarrak bagina bezala. Telma eta Luis. Zuen arteko asko ezineten oraindik jaio, baina behar bada, zaharrenek gogoratuko duzue, 2021ko urrian, orain dela 50 urte, Omega izeneko COVID-aren aldaera bortitz eta hilgarrienaren ondorioz, 10 urtez iraun zuen konfinamendua hasi zela. 2021ko urritik, 2021ko urrira. 50 urte bete dira gaur. Euskal Herriko ia biztanleen erdiak hil ziren. Gazteak, helduak, zaharrak. Minutu bateko isilunea eskatu nahi dizuet bisitaldia hasi aurretik. Ni 30 urte lehenago hil ninduten. 1981an, Grand Canyonen. Baina izan ziteken kale horretan bertan, errepide horretan. Ez begiratu ara eta ez begiratu niri. Ikusten manauzu, haiek ere ikusiko naute. Musika entzungo duzue batzuetan. Kultura ministerioari gordinegia iruditzen zitzaion bisitaldi hau musikarik gabe. Auzo hau, jakingo duzuen moduan, 10 urteko konfinamendu ura amaitu zenean eraiki zuten. 2021an, denok ahaztu nahi dugun garaiura gogoratzeko. Funtsean memorial moduko bat da auzoa, harri kartoizko dekoratu bat. Hollywooden pelikulak filmatzeko erabiltzen dituztenen parekoa. Guk ez genuen dekoraturik erabiltzen. Gure fikzioa, egiazkoa zen. Ikusten duzuen guztia, gezurrezkoa da, baina lasai. Lehen ere esan dizuet, hau errealitatea da. Jende gutxik dakien arren, gu ere errealitatea ginen. Telma eta Luis. Leku berezi hau antzokiak gogoratzeko eraiki zuten. Nik 40 urte ditut, eta beraz, 2021an jaio nintzen. 10 urteko konfinamendu luzea bukatu zen urtean. Nik enuen antzokirik ezagutu.
Funtsezkoak ez ziren jarduera guztiak etenda egon ziren 10 urtez. Bai, asmatu duzue. Antzerkia ezen funtsezko jarduera bat. Antzokiek ez zuten berriro aterik ireki. Betiko laukatu ez aparte, inork ez zuen ahotsik altxatu. Oraindik bada esaten duenik, agintariek antzerkia debekatu zutela. Zelako txorakeria. Nola izango da hori egia? Ze arrisku dauka antzerkiak? Ez zaio inori interesatzen eta kito. Dena dela, entzun dut oraindik modu klandestinoan egiten direla antzeslan batzuk. Zuek ez duzue zer jakingo ezta? Norbaitek antzeslanen bat ikusi du azken aldi honetan? Ez esan ezer, ez esan ezer, ez esan ezer. Ados, hobe horrela. Gainera, agertokira begiratu eta norberak irudika dezake nahi duen guztia. Errazagoa eta divertigarriagoa da. Horrelako asko zapaldutako naiz. Batez ere 1981an, kabriolet berdea hartu eta Luisekin ihes egitea erabaki nuenean. Mundu osoa korritu genuen, agertokitara igo ginen, istorio asko kontatu eta entzun genituen, abestu genuen, libre izan nahi genuen. Eta oraindik, eskenekien zer garesti ordaindu behar duen emakumeak, libre izan nahia. Tira, goazen konfinamenduari eskainitako auzo memorial hau ezagutzera. Ez geratu hor, tira, segi bere atzetik. Ez dakit nola, baina auzo honetan agertu ginen 1981ko uda hartan. Luisek gidatzen zuen autoa. Biribilgune horretan ze ekibokatu ginen. 1981an ez zegoen GPS-erik. Azeleragailua sakatu eta makina baten ahots sintetikoari kasu egin gabe egiten genuen aurrera. Badakit nola agertu ginen auzo honetan, gure gogoak ekarri gintuen onaino. Helmugarik gabe edonora iritzi gaitezkelako, eta ez beti Gran Canyonera. Lasai gurutzatu. Ez dago trafikorik. Autoren bat ikusiko duzue behar bada, baina hologramak dira. Ordenagailuz sortutako irudiak. Ez dira arriskutsuak. Ordurako polizia atzetik genukan. Guk ez genuen deus egin. Libre izan nahi genuen, ez besterik. Gure bideak erabaki, ez inori jarraitu. Ikusten dituzuen etxe eta eraikin hauek guztiak hutsik daude. Leihoetara begiratzen baduzue, pertsiana batzuk igota eta beste batzuk jeitsita ikusiko dituzue. Errezelen atzetik begira dagoen aurpegiren bat. Balkoira ateratzen den norbait. Zigarro bat erretzen ari den auzokideren bat ere ikus dezakegu batzuetan. Begiraan, ikusten duzue, 3. solairuan, 6. atariko 3. eskuina, edo 4. eskerra, ez nago seguru. Errezelen atzetik begira ari zaigu. Manuela izan daiteke, edo Arturo. Ezin da argi ikusi hemendik. Begiraleoi begira ari zaigun begiralea. Programazioa akats bat da. Lasai, ez egin kasurik. Esan dizuet. Ordenagailu bidez sortutako ilusioak dira denak ala denak. Hologramak, autoak bezala. Tarteka, leihoren batetik amiltzen den gorputzen bat ere ikusteko aukera izaten da. Oihu desesperaturen bat. Ezurrek lurraren kontra jotzean egiten duten krak mutu hori. Bai, badakit badakizuela.
Asko eta asko horretara etortzen zarete. Sumendien ahoetan laba eta itsaso zabalean tiburoiak ikusi nahi dituzten turistak bezalakoak zarete. Bada kontuz ibili kale honetan. Begiratu gora tarteka. Hemen amiltzen dira gorputzik gehienak. Egun bakar batean, 40 erori ziren. Hologramak dira noski, baina zeinek nahi du gorputz desesperatu baten pisua sentitu bere gainera erortzen. Galdetu aldiozu zure buruari nora zoazen, nor ari zaren jarraitzen, nora eramaten zaituen horrek. Galdetu aldiozu inoiz zure buruari, zeren bila ari zaren hemen. 2026an, konfinamendu luzearen 5. urterako, Euskal Herritarren ia 10% egin zuten beren buruaz beste. Etxeko leihoetatik salto egiten zuen jendeak, eraikinen negar malkoak balira bezala. Denek nahi zuten itxialdi arekin amaitu, etxetik atera, arnasa hartu, segundo bakar batez bazen ere. Pisu altuetan bizi zirenek izaten zuten noski, sorterik gehien. Besteek, lehenengo eta bigarren pisuetakoek, ospitalean egon ondoren, etxera itzuli behar izaten zuten, eta bertan itxita jarraitu. Besoak, hankak, sudurrak, bihotzak apurtuta. Eta zuk, eutsiko zenioke 10 urteko itxialdi bati? Edo leihotik bera jauzi egingo zenuke. Zeren bila ari zara hemen? Ikusten dituzue harri hauek guztiak, 40 daude. Aukeratu nahi duzuena eta eseri gainean. Zuek nahi duzuena. Arreta deitzen dizuena. Gustuko duzuena. Hartu denbora eta aukeratu bat. Ez dizu esango, baina hemen lurperatuta zaudezu. Eta zu ere bai. Jendeak beti esaten du, hilerri baten antza daukala inguru honek. Baina ez beldurtu. Jendeak gauzak gehiegi esaten ditu beti. Aukeratu dugu denok harri bat. Munduaren ertzetik jauzi egin genuen autoan, Luisek eta biok. Eta han utzi zituzten gure gorpuak, autoaren txatarra guztiaren azpian. Eseri harriaren gainean. Atera zuen mugikorrak. Ireki argazki kamera eta egin selfie bat. Ez da beharrezkoa irribarre egitea. Bukatzen duzuenean, gorde berriro mugikorra eta itxi begiak. Lasai. Ez zaizue ezer gertatuko. Itxi orain begiak eta ez ireki berriro nik esan arte. Ohartu zara begiak itxi dituzunean, euria egiteari utzi diola. 2021an koronavirusa bapatean desagertu zen, egun batetik bestera. Ospitaleetan geratzen ziren azken gaixoak osatu egin ziren. Birusa agertu bezala joan zen, inori azalpenik eman gabe. 2021ko urriaren 21 zen, duela 40 urte, udazkena, euri fina zen, barrualdean zein kostaldean. Egunak aurrera egina ahala mardultzen joan zena. Euritakoa eskuan eta maskara jantzita jaitsi zen jendeak kalera. Kostata egiten zituzten 100 metro baino gehiago oinez, nekea sumatu gabe. Mesfidantzaz begiratzen zioten elkarri, ia beldurrez. Inore zen beste inorekin hitz egitera ausartzen,
Ahotsak pixkanaka itzali ziren. Eta geroztik, ez dio sekula euria egiteari utzi. Egun bakar batean ere ez, 40 urtez jarraian. Euri langarra, euri fina, euri mardula, ekaitza, egunero. Gaur arte. Ireki begiak, begiratu inguruan daukazun jendeari. Baldakizu nortzuk diren, baldakizu zeren bila ari diren hemen, baldakizu zergaitik lurperatu zituzten hemen, zure ondoan. Atera berriro zuen mugikorrak. Piztu GPS-a. Ireki Google Maps. Eta idatzi. Ibaiondo gizarte etxea. Sakatu nola iritsi oinez. Altxatu eta segi jarraibideak. Orain, helmuga bat daukazue. Libre izatea zen gure helmuga bakarra. Guk aukeratu nahi genuen gure bidea. Kabrioletean sartu eta azeleragailua sakatu. Haizea sentitu gure ileak nahasten, gure masaiak lastantzen. Telma eta Luis ginen. Edo Telma eta Luis ginela esaten genion gure buruari. Eta guk erabaki nahi genuela, noiz giratu volantea. Segi zuzen aurrera. Ez gelditu. Zure helmuga han aurrean dago. GPS-erik gabe ibiltzen ginen, atzera begiratu gabe. Tarteka, begiratu gora, kontuz erortzen diren gorputzekin. Metalezko ahotsei kasurik egin gabe egiten genuen aurrera. Guk erabaki genuen gure bidea, guk zapaldu genuen azeleragailua, guk agintzen genuen. Segi zuzen aurrera, ez gelditu. Zure helmuga han aurrean dago. Galdetu aldiozue zuen buruari noren aginduak betetzen ari zareten, nork erabakitzen dituen zuen helmugak. Segi zuzen aurrera, ez gelditu. Zure helmuga han aurrean dago. Ez alduzu inoiz kuriosidadea sentitzen. Ez alduzu jakin nahi zer dagoen Gran Kanioneko amildegiaren beste aldean. Zer dagoen lurra bukatzen den Finisterreko arroketatik harago. Zer dagoen errepidearen amaieraren ondoren. Luisek eta biok, bai. Horregaitik sakatu genuen azeleragailua. Jakin nahi genuelako. Segi zuzen aurrera, ez gelditu. Zure helmuga han aurrean dago. Atera Google Mapsetik, itzali GPS-a. Orain, zuek eta ni bakarrik gaude. Nori jarraitu behar diozue. Bide okerra hartu duzu. Itzuli bide zuzenera. Bidea berriro kalkulatzen. Ez dago bide okerrik. Bide okerra hartu duzu. Itzuli bide zuzenera. Bidea berriro kalkulatzen. Ez gorde mugikorra. Ireki lehen egin duzuen selfia. Erakutsi inguruan daukasun jendeari. Bai, erakutsi argazkia ingurukoei. Gogoratzen aldituzue aurpegi hoiek. Jakingo zenukete esaten noiz ikusi zenituzten azkenengo aldiz. Ahaztu zaizue? Akordatzen altzarete sikiera haren ahotsarekin, haren tonuarekin, haren timbrarekin, haren hitz egiteko manerarekin. Inor ez omen da guztiz hiltzen, haren ahotsa ahazten espadugu. Bide okerra hartu duzu. Itzuli bide zuzenera. Bidea berriro kalkulatzen. Gorde telefonoa. Ekaitza dator berriro. Ez zara helmugara iritsi. Baldakizu zein den zuen helmuga.